Gu batez be, transizio horretan Bermio, apurtxu bete, berezi zau esan problematiki. Segu mire bederatzireun da eta ama sortzi esan zirenengo hauteskundiek. Eta niriko adarzatan udal hauteskundiek Frankon erak eta egoera pasata gero. Eta nirito kasatan orduen PNV-etik aurkeztute Bermioko udaletzen zinegotzi goti. Kontxi bordau, niaz batera edo bizu batera onkinetan, kukordun tamar urte gitxikora bela okiten gendun. Eta transizio zelan juntakun. Alde batetik ezer jakin barik, ez parte hartun barik, PNV-etik kanpo. Sin haber ni sabido ni entrado en el tema, nos vimos fuera de la organización del PNV, porque alguien, pues, para erradicar el mal, optó que una organización Bermiokue miletas aspire una fileo ukitzen ebena, euneko 10 herri batekue, el 10% de la población era afiliado al PNV. 1700. Pero claro, hori orduen gure izan dauinak gestiona alango organizazio bat PNV-kulako ondana, saldarra eurentzako dana akampora bota behar. Eurek osatu dinue. Nik uste dute momentu harretan Euskal Herrize galduin zaula. Orduen transizioa hor pasagen duguk. Dinot, alderdi moduen eta alderdi abertzale baten onkeran, joko horretan zelan onginen. Transizioa orduen orokorrien defendatute gendun guk, PNV-kue ginelelako, azikeratan. Orain esan aldot, transizioa esan dela engainu bat. Euskal Herrizentzako orain dau hori ziurtatzen. Eta arrazoirik emon barik ezkerra abertzale munduri, zekaro horronda guetzako arrezido horma bat eta da indar militara. Guk defenditen gendun nahi dugule, orain defenditen dugu moduen independentzize, baie bide baketsuetatik, bide demokratikutatik, eta beste batzuk onzien beste bide batetik. Orduen, arek esaten zauina akabunik, zati baten errozo emon bihar dautzat. Ez transizio benetan, eta karamelolik nagozizena transizio horretan, zan amnistize, emon zauina, orduen pentsak endun dana, koinoetakuk eta kalera, eta besti. Hemen amnistize bakarrik lortu dauina da, Frankon denporako garrie da posgerra ondana, arek amnistieti. Eta astutie, arek intzauen barbaridadiek herri hontan, arek ezin zila amnistiatu. Erko lortu da, horri dinotzu orain. No, es que gu amnistizen barruen, dentro de aquella amnistía famosa de los que han salido bien parados, han sido todos los asesinos y todos los dictadores que funcionaron en la época franquista y posfranquista. Aquellos están libres a través de esa amnistía. Da ez, askotan etako gentie horren bidie dinuela konzu ordu nozara bai gero bebai. Eta hemen amaitzu da amnistia. Nietzako hori da labur errekorri da hasierako gauze baten. Eta gero, transizio horretan gurituko zaku, bigarren egaldizen, onginen kanpuen Bermioko esan ginenak PNV-kuek, eta sortu gendun talde bat, Bermioka berkideak, eta Bermioka berkideak legez aurkeztu ginen udaletzea. Eta lau zinegotzi atera gendun. Irebaz esan PNV-ek, eta gero
etorzan, apurketa nagosi zaue PNV hartan, Naparrak arepetanak kalera botatzuen, eta gero hostien Eusko Alkartasuna sortu zen. Labur esan da, hori izango litzeke, hasierako transizio hori zuzelan kokatzeko, ez da? Arratzalde ondan hori, eukiot esperantzia laro eta zitzik aurrera kontateko. Hau da, Eusko Alkartasunen ibilbidetik aurrera. Baina onkar, honen birri izan dut gogorafen bat atzerut, zela bixan dugun transizioa. Seguru, bakotxak hemen transizioa bizi duela, geure bibentziakin, baina danotakigu, Franko izanian, 1975an, ilusio handia sortu zen herri honetan. Alderdiak legalizazirian, akordatzariek, PC Partido Komunisti legalizazan aste santu batzutan, gero inzian hauteskunde general batzuk, horren aurretik momentu garantzitu bat bizizan genduan, nipetzen dut abertzale guztiok, eta da, ikurriñaren legalizazioa, ikurriña ipini zanean lehenengo sudaletxitan eta hori txabe, Lekitxon beste egito handi bat izan zen, indar handi bihu esan transizioan. Ezker Abertzale munduko jentia eta alderdi nazionalistin inguruko jentia. Lekitxon okupa gendunean batzok izia inkautu eta eguena eta hori txabe geuk okupa eta gero hartu gendunien be, hori batzok idarra, beste momentu unkigarri bat izan zen. Transizioan honetxek indar bizak eguazan azikeran eta ilusio handi bat. Hasikeran, iake lelua dan abertzaleen arteko elkarlana, nik esan nahi dut, amnistiaen aldeko entzierruetan, konzentrazioetan hori, geu egoten ginean. Ni neu egoten nintzen, Lekitxon Elixan emuzkoen nien egurra eta atara gaitxu zenean, eta ez ni bakarrik, Eusko Alkartasunako jente asko bebauan, Ramon Botxo eta beste batzupen niko goratzen doda angeua zana, ezta? Dano pentsaten genduan, amnistia hori lortu ezkero, eta pehitxingo bala. Eta gero, beren barruan eukibazan beste estizio batzuk eta beste estabe batzuk eta jarraitzu eban. Horrek apurtxu bat kutsatu egin dau eta beti nazta dau edo beti kontamina dau abertzaleen arteko alkarlana. Gero sortu zirean beste indar batzuk, Euskaiko eskerra, eskerra abertzaleen barruan sortu zen, eta horrek indarrak izan ziren apurtxu bat eguazanak transizioa martxan, ez? Eusko Alderdi Jeltzalea, gero herri batasuna zana eta Euskaiko eskerra, eta herri zietan zelan zen alkarlana, gatxa, baina eguan. Momentu gogorrape izan dugu, adibidez, bakin aldeko manifestazioak egon ziren Bilbon gogoratzen zelako enfrentamentuk izan gendu zen Bilboko San Antoneko zubidean lekitxarren kontra, ez? Euki gendu zelako Ezker Abertzalekuak geure jentiari oiuka eta zarataka eta, horrek ekarri ban, handik egun bira, ni orduan gazte nintzen, PNV-ko juntako nintzen eube orduan denporan, batu biharrak trinketetxian, Santibroguar, Damaso, neu, da beste dozena bat pertsona batu ginean, baki ipintxeko esaten genduan, Bilbon emondi zen enfrentamentuak, izan dira enfrentamentuak, geure artean da ditzabe, baina herrizian alkarreaz bizi behar dugu. Orduan bakia lortu behar dugu. Eta egin genduan dokumento bat, sinatu ebanak Eusko Alderdi Jeltzaleak eta bere momentuan herri batasuna bestan existituen orduan. Orduan jasiko presidentia zen bera Ebroguarda, baina Ezker Abertzaleko jentiak, ez juteko garatzao, zebaki zuen enfrentamentu ikon zila Lekitxon kalietan da tabernetan eta bar. Orduan, transizioa gatxa izan zen, depora gatxa, baina ilusio handikoa, nipetzen dut ganera gerria pasabenak eta haren testimonio guztiak eta ditzabe, gutzako, ikurrak zirian. Eta orduan, ilusio handiaz, abertzaleen arteko alkarlana gatxa zen. Eta gero sortu zirian, Juan Carlosek esan da moduran, alderdi guztietan eguan, untxapurtxu bat ezkanen urtetan gertau dana, ez? Edo zein alderdi indar politiko barruetan gertau zirian ikamikak edo eztabaidak eta rekomposizio bat inzan, ez? Adibidez, Bermiotarrak espulsabi bezen PNV-tik, Naparrape espulsabi bezen PNV-tik, Nafarroako organizazio zua, PNV azikerako jenti esanak gero, jente gehiago inkorporatzen jun zan, bakizu, beti poderia dagoen lekun batzuk, ordurarte zin, suma betxen dira, eta, horretxek izan zin transizioko seinalerik handizenak. Zoritxarrez, violentziak, nik eukiot, gero kontakot, beste gauza bat. Eta hori zen, markata eguala bebai violentziaz, edo betzaten dut, etaren horreaz, eta horrek beti kutsatze ban, beti zailtze ban abertzaleen arteko elkarlana.
Gero guale, claro, historia da gero, aipatu duzu bai, Euskal Alkartasunan jatorriza, orduan, ez? Aipatu duzu Nafarroako esklusioa, Bermeoko organizazio lokala bai, orduan, bakitu bai, Joseba Gaztia zala bai momentu hartan bai, egon zinean momentu hartan bai, orduan, zelan bizi izan zen duen bai, Euskal Alkartasunan sorreria, nondik izan zan, eta hori gara. Hone basiko nazte gero txikotza, Juan Carlos Eri, boro biltzen. Esan dute maura, indar politiko guztietan eguazan, ikamikak eta, tentzinoiak eta rekomposizioa, zehon dinoko, urtegitxira gauza asko pasazia, transizioa izan zen, ontsu esan gaitu nien, Rosa Maria Mateo izango dela, Televisión Españolako arduan, esan, koño, transizioko irudi bat, informe semanaleko presentadoria, transizioko musa tariko bat, eta ez da dago garatzen dugu. Lehenengoko Eusko Jaurlaritza sortu zanean, lehenengoko Euskal Kontseilu Generala, eta, lehenengo Rubial egon zan, presidente, gero Carlos Garaikoetxea, eta gero irabazi zeinean hauteskundeak Carlos Garaikoetxea izan lehendakari. Sortu birzan, claro, dana guan etxeko. Udaletxeak 1979an eratu zirian esan da modura Juan Carlosek, baina Eusko Jaurlaritza, ez dakit izan zen lehenengua, 81 edo hortxe bueltan, pentsatzen du, 81. Orduan, esan, diputazioak martxan ipini bihar. Eusko Jaurlaritza martxan ipini bihar. Lehenengo Eusko Jaurlaritzen zanean, lakoara joan zirian, eta lakoan zan, geriatriko bat izateko zana, gela handiak eta topa ebezen bulegutan, bainerak, erretira barik ondinoko, geriatrikuntzako bainera zirenak ondinoko kentzeko. Hori etxenik kontauskun behin batzuri, horrelantxe zala, sartu zila despatxura eta bainerak topa ebezela. Ordu lehenengo bihartxa zanare bainerak kendu, maiak ipini, pintxau, eta apurtxua martxan ipini Eusko Jaurlaritza. Karo, zelan ipini Eusko Jaurlaritza martxan eta zelan ipini diputazioak. Batzuk, pentsatzen genduan, indartzu izan bezala Eusko Jaurlaritza, eta Eusko Jaurlaritzak batze euskula guztiok, ez? Eta orduan hasi ziren beste batzuk, foralismoen resumbioten nago, bakitza asko esango zula, simpliz zara, baina, gero galderak edo zehaztapenak egingo dugu. Eta beste batzuk defendite ben, diputazioen papera. Hori dela eta ez dela, sortu zen iskanbila handi bat, herri honetan, Eusko Alderdi Jeltzalearen barruan, eta baitxa Ezker Abertzalean, eta iskanbila hori zen, Abertzalean bilan. Zeinek euki birban prevalentzia edo nagusitxasuna, ez? Batzuk pentsatzen genduan Eusko Jaurlaritza izan berzala, eta beste batzuk, ikusten behan, diputazioari emon jakela, bere foraltasuna dela eta injarra. Eta horrek ekarri bazan, iskanbila handiak. Horretan iskanbiletan, aurretko burruketan, kontra egon gininok bat etxen genduan. Ze adibidez, Bermio gutarrak eta Lekitxarrok neurri handi baten bide diferentik hartu gendu zen lehenengo etapan, baina bigarren etapa horretan ez, bat etxen genduan. Eta orduan bat pentsatzen gendulez, ikusirik PNV bide foralista bat hartzen eguala, eta guk Garaikoetxea defendiuten gendula, eta Eusko Jaurlaritza potente bat, eta injartzu bat, orduan hasi ziren movimentu batzuk, hauntxe laburra maitxuko Juan Carlos, eta hasi ziren movimentu batzuk zeo zer indarren bat sortzeko. Lekitxotik juten ginean, adibidez, pertsona batzuk juten ginen Bilbora. Josua Goitiz, Daneu, eta batzutan beste bat, juten ginean, eta batzen ginean, Zabalburuko etxe baten, pixu baten. Zubiri familiko Andraaren etxe baten, antxe batzen ginean. Zeuekin, bestekin, batzuk PNV marron eguazan, beste batzuk urten eguazan edo botata eguazan. Eta han batzen ginean, Bizkaian monta bergendunok edo antolatu bergendunok, indar barri bat, ondinoko xenipe zeukan. Eta gero, arraskero egin zirian beste movimento batzuk, zu kontaldo, zu negozu, etxen zendunan, frailitan etxen zenduen bilerak horre, eskualde hau bultzatzeko eta horre guztiak, zuke, badakizu horrepe. Eta orduan, azkenean, sortu zen, indar politiko bat, barri bat, lehenengotan siglak izirian EA, Eusko Abertzaleak izateko salako. Zer? Estado Aragonés no. Eusko Abertzaleak. Baina hor bezen pasazan, jun zirila, PNV-ko andra bat eta beste abogau, Galdakanoko andra bat eta Bilboko abogau bat, eta jun zirin Madridea eta registraben sigla horrek. Ikizelako, edo entzunei belako, edo filtrazio bat eosalako. Orduan, enkargata eguelez, Nestor Basterretxeari,
eako horrezen dibujuta dana, esan zen, bueno, jake ea, dagoen enkarga eta logu eta dana, ez gara izango Eusko Abertzaleak, baina izango gara Eusko Alkartasuna. LSTVB da Eusko Langile Alkartasuna, Solidaria Trabajadores Vascos. Horren baki zaititino da. Bueno, orduan, Arantxe sortu zanea, Gasteixen, irailean 4an, 86an, eta hor parte principala izan genduan, bai Juan Carlosek, bueno, bai Bermiotarrak, bai geuk, eta niri tokatzen zorizonez, izatia Bizkaiko Ejecutiba Provisionaleko gaztiena. Baina, bueno, orduan, esan meritu antxe geu esan, da egonen bizinean. Gu geure orduen, 4 urte ingendune Bermeoko Aberki delegez, onginena urte bete edo udalan pentsatek endulakon konpondu al izango litzekela, injauen barbare hori Bermeotara danagotatie, okin gendun PNV-ko Arzalluz jauneaz da batzarrak, bai bideratu al izango bada, ikusi du. Ikusi gendun, ezin dela, ikusi gendun ganera konzepto politikutan be, ez gendula josten, no casábamos en los temas de políticos, a veces tampoco. Nos reuníamos para ver si había alguna posibilidad de que no ocurriese lo que después ocurrió. Orduen gu, batuten ginen, alde batetik bakarrik onkeran gero horretan 4 urtietan batun ginen Naparrak azbe bai, zen Naparrak ja ziziren euren problematiki sortzen eta gero Naparrape kaleratu zuen. Baina nietzako Naparratan, igual ez da kontaten, ez da gora dutena ondo, esan ziren tema bi, ardaz bi, bata LTH. Hori dalata, horon zan, nor zer dan. Hau da, jaurlaritza, gobernu bat, edo da gobernue, edo ezin jagokin beste 3 gobernu, azpitzi izaten. Orduen, hori, konzeptualmente, zan tema bat. Tema bat, gebarak sortu zaguna hasikeratan, Gazteizkue gerozuera pasadana, eta legita zelpago, bueno. Eta hori tema konzeptuala esan zen bat. Bai, bigarrena Nafarrana zan, Nafarrak inzauen negoziazio bat orduen Xabier Arzalluz burudala, Nafarrako eskoiegaz, eskoi kuneteruek deitxuten zentsoinak, da horren semiek. Horrek gobernora PNV-ek apoieteko orduen Nafarran horrek egoteko gobernuen. Eta orduen Nafarrak hori da nietzako gogorren eurek esan zaudena zelan, gu kuneteruk eta kuneterun semikaz gobernuen guk ez duguten hori apoioa. Hori zan nietzako askotan iban ez dana kontaten edo azaltzen, bai hori zan punto garrantzitsu bet. Nafarrak esan zoien, nosotros no vamos a apoyar a un gobierno navarro que justo es la derecha recalcitrante de Navarra, o UPN o lo que sea. Nosotros no vamos a apoyar a un gobierno. Y esa gestión lo hizo el señor Arzalluz. Hori zan, Naparrak esetxe esan zoiena eta kaleratu zuena. Horrek konzeptu bizek esan zin nagozizenak, PNV gero triskantza moduen. Akordaten nahi Napar bateaz, ne akordaten izenei, beti astutenaz Naparran izena, onzan, horaduriko, atxara, Bermeoko batzok izan orduen, da, Ez, gero onzan horreaz, Barzinagaz da onzan. Eta, etorzen Bermiora, eta onginen, batxarran, pero vamos a ver, eso ikusten que a nosotros nos han echado porque sí, porque el poder, y con nosotros muchos vizcaínos, y muchos guipuzcoanos, y muchos arabeses, han salido de... Orduen, arek esan duzten, hain moreno, baie, arauetie, regla tie, eta jueza tie. Joder,
eureri pasadatzo eginiko ditu intzaten, oye, ¿te acuerdas lo que me dijiste? Pues mira, aplícate el cuento. Esa es la mierda. Bueno, bai hori, Naparra nagusan dut ikutu hain bereziz esan delakon. Bata LTH bai, ez Naparrana, LTH esan da orokorrian Euskal Herri mailan, bai bestie esan da Naparrari tokadatzu egin. Gero, gu hasi ginen kontatuko ukitzen gendun, ni bat sartzen zuten nintzen Gasteizera, akoraten nahi orduen, Koldo etortzen zan, Rafa Larraina etortzen zan, Manu Ibarrondo etortzen zan, Gubernioti zuten ginen, Gimboa zuten nintzen ni, da Nikola Seaz, eta han hasi zan sortzen, zozerin bidu, eta horra sortu zan idei Euskal Alkartasunana, eta horria bolie sartu zan, eta Bermeon esati baterako, orduen Bermeoko abirikide osue, esan gendun barru sartzen gara. Logikamente hor beti, batzuta oso bari sartzen, puntualmente. Bai gu, Bermeoko aberkide legez, egin duen, gu, eara sartzen gara. Hori izan zen movimentu eta sormena Euskal Alkartasunana. Gero Euskal Alkartasuna berak hartun dau forma estatutan onartu zana, da niretzako, aparte de sozial mailan, pauso nagozi bet esan zen deklarati alderdi sozialdemokrata konzeptuek onartut esan dagoena, hortik aparte niretzako lehenagoko artikului da nagozizena. Partido que se ha creado para lograr, Berbizelandan, la independencia de Euskal Herria, en base socialdemócrata, euskaldun, eta ez da izereko. Lehenagoko artikulu tinuna, ni petxan dut hori markaten dagoela, nik ez da izalderri bat hori tinuna. Orduan esan egon. Eta hori zan, Euskal Alkartasunan sormena, Euskal Alkartasuna balizu montzona, hori hor zati zen. Nik hitzeko igual gai honeri, bakarrik hori, esan, Euskal Alkartasuna orduan osatu zen, esan galtzaileen koalizio bat izan ez, esan, nazionalismotik ataratako adarren batzuk, Nafarroako organizazio zua, PNV-koa esan da modura Juan Carlosek, Bermioko zua, Gasteizeko sektore batzuk, bertako PNV-ko militantiok ginen sektore multzo egar bat, Gipuzkoa praktikamente nagusiena, Lekitxon zati handi bat ginean, izak izan hau ginean, baina gero sartu zen bai jente asko ordura arte zebana ikusten beren buru bainun. Igual sana abertzaleia bai, baina sana sentiuten, hau da, ez pentsa Euskal Alkartasuna, es una extinción del PNV, sí, pero no solo eso. Se incorporau zan jente bat Euskadiko eskerren bueltan ibilitakua, beste jente bat abertzaleia sana, baina ez zebana ikusten PNV-en beren burua, eta eskerra abertzalein bez, orduan, bere karakter sozialdemokrata horrek aurrerakoia eta hain argi izendatzia beren buruari eta 86ko kongresuan, 86an, kongresuan bertan lehenengoko artikuluan ipintzia independentzien aldeko alderdi bat zarela eta kostazan, ze orduan presidente una Carlos ez pentsa buelta kemon berixabazan eta bihurtuin berixabazan aceptateko, porque costó un poco en el congreso del 86, la enmienda fue presentada por Imanol Beristain de Motrico, zautze zu, hemen sautu gendu, baina hemen sautzen dugu, beren alabia lekitxarra dugu. Hori, da Imanol askote aspalditik sautzen dugu. Es que, lehenagoko artículo, independencia, un partido que se ha creado para conseguir el Estado Vasco independiente. Un Estado Vasco independiente, hori. Eta, barduan, alantxe sortu zen Euskal Alkartasuna. Sortu zen eta ganera euskuen, betiku, poderiak etxen da benda. Gu sortu ginean, irailian lauan, eta ipini eusku zen hauteskundiak handik hile bira. Pentsa horiek, trastazoa bat handi jartu goen dula. Baina ze pasa zen, ilusio handi bat egualez, bat agazilean emaitza batzuk oso politak. Eta horrek resultatuak izan da gero, 86an, gero izan kongresua, Iruñan, kongresu fundazionala. Orduan figura historiko importantiko zen alderdiak barruan,
Kuerda, Donostiko alkateak gero izango zana, eta bar, eta bar. Urrengo municipaletan honioko edukin duen ezito handi jau. Lortu gendu zen Gasteizeko eta Donostiko alkatetzak, eta Gipuzkoako diputazioa. Eta, okarrezpan hau, burua ez da. Bai, exactamente. Orduan, apurtxo bat jota gaurko interventziora edo gaurko balira, Bizkaiko kostaldean alkarlanak horrek, horrek ekarri ban, emaitza horrek, udalatu eskonditako emaitza horrek ekarri ban, errealidade bat diferentia, kostaldean orokorrian, ez Bizkaian bakarrik, Gipuzkoan bai, Zarautz, Zumaia, Deba, Ondarru, Lekitxo, Motriku, Bermio, eta orduan, emoban realidade bat, nun eta, Eusko Alkartasuna, eta kasu batzutan bera bakarrik, eta beste batzutan, Ezker Abertzaleko botukin, baten ja, PNV erretira algenduna, udaletxitatik, edo gehiago ginena. Eta orduan, Lekitxoko udaletxin izan bilera bat, Juan Carlos beparte zan, neue bai. Ondarru, Lekitxo, da Bermio, eukitzeko alkatetza abertzaliak, eta orduan arerizua abertzalion artian, arerizua edo, etzai ez dut esango, arerizua zan PNV. Eta orduan egin zirean, gero periodiko batek korreok ipini ban mugura La Repúblicas Bálticas, ez? Nun eta, funtzionatzen genduan, por encima de nuestros partidos, rompiendo un poco nosotros la disciplina DEA y Herri Batasuna de estas localidades rompiendo también su propia disciplina de la izquierda abertzale. Orduan, éramos un poco unas repúblicas bálticas porque no atendíamos ni a unos ni a otros. Éramos de esa estructura, baina ginean kostakubak, ezta? Eta alantxek egin duen batzar hori, eta osatu zirean Ondarru eta Lekitxon eta Bermion, alkatetza abertzaliak, Loren Arkotxa Ondarruko alkate, San Miguel Lekitxokua eta Goienetxea Bermiogua. Urrengo doitu hau bale hori, patu zure basan alkatetza ezberdinak edo bai sortu zila bale kostaldean, eta horrepa, eragin bat eukioan bai Ardanza lehendakari izateko orduan, Eusko Alkartasuna gobernuan eguan bai, baina Mosinio bat zegoen hartu zidean, independentzia. Horretarri elkarri ebana, ez? Horretu bai, alderdi mailan edo Euskal Alkartasuna mailan bai, beste hito bat bizi izaban momentu hartan. Horretan urtietan, esan zalenagoko legislaturi laota meretzi. Esparkatu larota Maikel laota maus. Hori zen, erango, ni alkate honen zena, erangoko urtiek Herri Batasunako talde municipalean botu esker. Hombre, ez esanik ez, Ezker Abertzaleko jentik eta munduek inoiz etxu erregalaten, ez han ingendun dokumentoa sinate giondun bizon artien, Herri Batasunako baita batez be Bermion, okin zagoen edukazioa PNV-kun gana zuteko, harina hurek esan zilakon irabazliek, ez da, barrota marboto txik edo azidozko guri. Eta esan txoi, makoraten nahi, orain da una konsejalak esan duztela, hasi gartzen gota gaitu. Orduen gu presgau zuekaz, anan gotuteko, gendun dokumento bat, eta alan hartu gendun alkatetza. Bai, urter hortan, o legislatura hortan, konzeptu soberanismo aldien argiokin gendulez, dalenanko artikuluk hori agintzuten zauelez. Orduen osan modan edo momentue, sortu zen, agur zapurtu zen, da horre Estonia, Letonia, Lituania, horrek arrizek sortu ziren. Eta ganera, Carlose parte hartu zauen, olako herrialde baten, eta guk esan gendun, zu independentiste gara,
herri batasunak prestongo litzeke alango mozioa presentateko, konsulten ebanik hori presentako dugule, Carlos Garikoetxeari konsulten eban, bakizora etorten zaniko itxaldezek emoten alango baten, eta, bueno, zauzten aurrera, hau presentaken duen mozinue, eta herri bitzen, beti okin bide kontuen, gu bagara esprinterrak, herri batasunako tie esprintiar gizoko. Eta arek, inoizko ez tozu zan bai, batotuko eskazak, arek, etxarri harran zen, nabarran, orduen justo, guk okin badu ja plenu lauen, eurek iruen izabuen etxar. Gu postuin gara, beste herri betotiko banera, fenomen. Independentzi mozino horreri, PNV-kuek uste dut ezetxamon dozu haulenak, ezetxa abstentzik, ezetxamon zabi. Bueno, argi okintze guk nondik guzen, ni pentsaten eban, PNV-en egoten nintzeniko alderdi independentisti batala. Nazionaliste alderrez ez badauz, nazionaliste zalei, onartuten dagoena beste estado baten otien nazio modun be bai, Orduen nazionalisti bai, ez da independentisten arte, orduen da orain behaliaten badi. Horrek ekartzauen, orduen onzan Gasteizen, Jaurlaritza, bete dute PNV, JPNV, EA eta Euskadiko Eskerraz. Eta automáticamente Arzailuze, se rompe el gobierno en base a la petición de las mociones de independencia y bueno, y hace otro gobierno, y siendo este gobierno bat, Soegas. Soe, Jauregui, el hacedor de legal, tiene cojones, nortzukas. Bueno, vaya, orain bebardin, eta estatus barrez efirme daui, bueno, ia zelan desarroletetan orain. Bueno, batezbe, batezbe, han orduen emon zauin adibidea argi dago. Eta gero gu laurtien da, hautsepe bardin izaten dut, Bermio ondino, EH Bildun izen agintxugun dago gaur egunien, eta beti izaten dut, Bizkaiko kostie, diputazioe dako gaitxuzela, erradera esaten dagoen dejau de la mano de Dios. Azpigiturak, ez da desarrolleten, inoiz, antzintza pratzu betitzen dago, bai, bidea zati, bai, bueno, hori da, benetako nik ez da izenan esan aldo. Da Bermiola ternaliaten da, legitzu hort ondarro ez da liatetenik. Osa, gutxu desan, azpigiturekaz, ez daude, naiz eta orain, bueno, Bizkai buzei, ordu erdik, eske hori bezpada nola guez. Orduen, nietzeko, orain hemen, PNV dau, nik ez da horrepakarren gauzi, dirogiz hau emoten txoela, edo ez, bueno, gauzi da, herritarrak itzen dugule. Ez du golitzen partido politiko epakarrik. Eta batzokiko espazara itxota eta gutera. Hori ez da konzepto politikoen oinarri bete. Eta hori nire ustez ondino horregaz pekatu ez da biltz. Eta da hori da ikusten dana. Guke akabuen orduan batzin gineniko hiru alkatiek eta movimiento apurtzu beti, haunek azpigiturenak eta protestateko eta orduaniak horreten nahi pradera unzan nahi. Akordaten za pradera inbitizaguniko antzarregunien Sabin intxaurrak ganeu eta pradera da jentiek kuño zitzen dago hone batera ba. Baie, inoiz dana dauz gaztaten, nire ez da biharrezan hau da, inbeste biharrezan, dana dauz, azpigituretan dauz, joder, la margen derecha, la margen izquierda. Y me parece muy bien, ondo dago. Bai, joder, zu, aur da biltzurain Bermion herritarrak soilubeko tunela ja, joder, hautsek izartu dira, orain dela urtik eskatuten genduko hori. Ganera, maketi eta guztizion zari mintze.
Maketiaz, Gerniken, Bermiora, etortezan Pradera, ez, Jose Luis Bilbao, barkatu. Hori gero zan bai. Da ganera mitine hauteskundik udalako listo, ja, firmeta doaingo datzuie. Handa. Tunelak ondinoin bari. Gut esan, geure nortasune eta geure konzeptuek defenditen gendunek, defenditen gendun pentsabarik diruetan eta pentsabarik bakarik azpigituretan. Pentsaten gendun oinarri modu nera personatan beste gauzela paino. Horretan, gure gobernuek udalatan ondirenak horren oinarrizetan jokatuta gendun. Hombre, esanik ez atizot ez duten ginen zo azpigiturek zer. Baina, ondino ezako elega. Ez da itzi inoiz aleako azako. Bai, hori da egize, hori da benetan, eta nau berbetan, hasi motrikuia da koltobidi, perez, orain debako subize usiatzu egon. Bai, hasi ondarrutik, legeitxo, elantxobe, bertan espazu ez du inorbe, que da la leche. Mundeka, Bermio, Bakillo, azpigiture mailan benetan oso nivel beste erako batzutan baino balango hau da. Ni atzo, Kastortik etorritzen sartu nintzen hori dinoina la autopista maskara del mundo eso no va bakarrik etorritzen ez da zen. Kamioirik ezin horrezte. Supersur. Da hori behin gudaue legaldi honetan bigarren fasi. Eta gudaue arena zetiz Portugaletera nik ez dinot ez dan abiar, beste egune batzut dauz Bizkaizen eta nik ez da kastigu bada euretaikuk ez dauzelakon. Bermien onsien lagurte. Bai benetan, nire konzeptu lagurtin ondana, aretan lagurtitan intzauen gauzek, neuk intaztartu. Horretxe da, justizutan horretako lagurtiek, eneien hon alkate, hori dau nire kontrako joku egiten da. Espaote nik hartun parterik hor. Bai ganera intzauie, gestino mailan, gestino niko zu dauna dirorik, bai gestino mailan, ekonomikamente hundidu Bermioko dala. Hundidu. Hori egiz da. 4 urte, 7 urte darugu darpizataten gauz. Obrak egin da zorrak azitzi. Obrak egin joez batek lotuteko esan da lotu bez. Da arepe, gut esan, 4 urte ondie, da pentsatu jentiek ganea, Bermio peneuik ere basi da, bale. Eta izaskun daulez Europan, darkoreka daulez jefe, mentorko da diruela de Dios. Arruin egin jau Bermioko udaletxe horren lagurtitan ondizena gestionatzen. Da, hori da, desastre izan dilako, gestionuen, nien esaten persona txarrak, persona honak, ez ezebe. Bai, desastre. Orain arte, hori izan da, apurtzu bete, bidie... Nik gehitxu bakarrik horrei buruz, nik ez dute etapa bat aurretik, Eusko Alkartasuna eta Herri Batasuna eta egon aurretik kostako udaletxeetan, PNV-ek guazala honek erdiz jok boto, granero de botos esaten dana. Berera zirin botuak, gehienak, eta zebasan, zaintzen, zebasan maitxe, edo zebasan maitxe zan nahi dutzut, zebasan bihar diren infrastrukturak etxen, da hori txabe, eskatzen zirinak behitzen. Eusko Alkartasuna eta Herri Batasunako jentia egotia honetan udaletxitan, horrek arriban alde batetik, ez euskuen eskatzen gendun guztia emoten, baina gu ekina ginean. Eta gu beti juten ginean, PNV-kukana espazan sozialistakana, eta eskatzen, autobusen parada bat nahi dugu ipini, ambulatu zen aurrean. Edo nahi dugu, hau bestia, edo nahi dugu polikilodik bat, eta gero hausartak izan ginen etxeko. Eta gero, abertzalien arteko alkarlanean beste gauza bat nahi dut azpimarratu, eta da. Nik 12 urten joaz udaletxean. Eta gestinoean neure buruan 4, Eusko Alkartasuna 8. Baina gauza bat baina dut argitxi. Ezker Abertzalea
ez da izan sekula instituzio salia. Ganera untxe aspaldi joan bera evoluzionan ja, klar, danak aldatu gari moruan. Baina ez da izan goi mailako instituzio salia. Madridera bagoiaz, ez goiaz. Jute zirian, porque de hecho bertan hile ben hori bebai, zelan da, Muguruza. Eta jute zirian, baina legebiltzarrera be jute zirian, baina ez zirin juten. Baina bai euki dau bokazio bat eta da herri udal bokazio bat. Eta horretan, esango dut, geue saliak baginean eurape bai. Eta gestinoian, adibidez, ez dago hemen ezker abertzaleko inor, baina Loren Arkotxa, sana Ondarruko alkate, Loren Arkotxak ez dukan problemarik. Madridera juteko eskatzen ministrua, sana hori Riojanua, ez dakizen zan. Nahi dut, hausen laguntzia da Europako proiektuen bitxartez edo laguntza bitxartez aldoten hau edo besti lortu. Beraz, alkarlan horrek, ezker abertzalea eta gure arteko, alkarlan horrek ekarri ban herri honentzako, nik pentsatzen dut, lorpen asko. Eta gestino politxain zan, egon zirin rekursuntzako, eta jakin jabe bai, PNV orduan zala, arzailu zen PNV, Makua eta gero Jose Luis Bilbon, bueno, Pradera. Praderaz ni tan mal, Praderaz konpondu ginean ala nolan, Villanueva beren txokorraz da, en fin. Bueno, gure aldertzea dut giban beste hito garrantzitsu bat, da izana garazi... Hori baina puntualizazio bi. Bai. Gu ongineniko gobernu ongaran guztietan da, lehenan kolegialdu zen, sartu ginen elkarte ezbardin batzutan PNV ez dana sartzi izan, inondik inorabe. Eta horrek ziren UEMA, UEMA, gu hazikaratan argi opinen duen, euskari jopakarrik ezin dugulako landu. UEMA, hor dago Pontxi, Bibiar, lehendakari orde, ez da lehendakari bezan bazara. Lehendakari bai. Hor argi opinen duen. Egatik herri gitzi. Abestik herri batasunako udalak eurek ezin bat ezan, udalak ziren. Eudima, ez da zen entzun bat zuen inoiz, Eudima sortu zen, horretan Eusko Alkartasunatik udalatera bialdu euskun mozinu bat aurrera aterateko, orduen Joseba Azkarra, esan ardura dune, eta berak bialdute. Eudima da Euskadiko udalen insumisu eman komunidadea. Hori dela eta gu parte hartzen genuen. Eusko Alkartasunako alkatetza bakarra geu eta besteanak atzeko. Hemen argi, batez behe, persona abilek, alkatik usurbilik gulin izan, Onak, nik esaten eutxiena da, gu insumisu gara, bai insumisu, hau da, kaja de rekrutaz kendu gendun, ez da udalatan no funcionaba la caja de rekrutaz. Talla besan etxen, ni nada, hori kendu gendun. Eso conllevó a denuncias y, bueno, a juicios. Resultan asu ginen. Y yo salí libre y sin embargo a Murúa le cayeron no sé cuántos años de Murúa como alcalde de Zarauz, que también quitó la caja de recortes y todo el tema. Eudima, udalbiltzan, bai, beti gara, gero horbe apurtu zan. Udalbiltzan. Bai, eta gero goraipatu behar dana da, horretan denporatan eta gerokuetan bebai, subilana hori mundue eta Ezkerra Abertzalee hori mundue, pausuek emoten ikusirik dagozela gitzik-gitzike, inok ez dagoena pentsatezan, iraultzan matu hori, itxiko dagoena, goraipatu behar dana, da Sabin Intxaurragak izago lana. Hor da, ni beraz batzar askotara zuten nintzen,
araia da askotan zuten ginen, da araian batzar ezberdin batzuk egin gendun, jente oso plurala, mediatika mundakue, sindikal mundakue, politika alderdi ezberdinetakuek, personalidadiek, eta, bueno, horretzen ziren batzarrak, horretzen ziren zorratu gauzek, eta, bueno, ni pentsaten dut, amaiera baten heldu garala, momentu honetan, heldu gara nara, ez da, zorionez. Hori bai gureko nuke gora ipatuti, Sabinekin zauen kristolako gana, horre lan. Bueno, igual beste hito batzuk beratzen dago, igual Laburtzu bengo. Osatuko gailako. Bueno, epatzearen igual urrengokua da izango zen Lizarra Garazi, ez? Epoka hori, alderdiak dut papela guzti horretan, eta gero balorraz lotuta, 2001 batean, Ibarretxe, Plan Ibarretxe, eta konsultiaz. Nik kasu bitxien modela bide, neupe gauza bate perdizan nahi dut. Eta da, onarte kontatu histori guztia, Arantxek izan da Juan Carlos izan da modura, sartu ginean horretan, da udalbiltza eta horretan da guztietan dari, baina gero Ezker Abertzalean behemuzan beste hito bat emozan. Eta da, momentu baten, eurak ponentzi bat egin barruan, oldartzen izenekua, eta orduan ponentzi horregaz, etxe benazan, erdera esatezana, sozializar el sufrimiento. Hau da, geutxarto pasaten gauz, beraz, dano pasako zu etxarto, gizarte guztiak. Eta zizirian, horrek ekarri bazan, ordurarteko indarre armatuen pertsonak edo numeruak esaten dana, hiltxiteatik, pasazan, hiltxera, periodistak, juezak, bestelako profesionalak, bestelako funtzionarizuak eta urte gogorrenak. Horrek ekarri ban, horren ondorioz, ilegalizazioa bekarri bazan. Eta ni pentsatu dut hori izan dela gure artean abertzaleon arteko unerik eta latzena, momenturik eta gogorrenak. Ilegalizazioen ostian, pasa ginean lagun izatetik, kontrarizo gogor izatera. Eta geu behar irizu ginean. Eta okupa edo ez okupat horrek ez jakusen tokaten puestuak ginean, zelan ditzezan, traidorik edo, esan dan? Lapurrak, ez? Herrizetan sortu zen, pasa ginean lagun izatetik, derrepente, azarratuta egotera. Eta momentu gogorrak izan zirean, ipetatuko gogorrenak. Eta gero etorri zirian beste movimentu batzuk, Lizarra eta Ibarretxe Plana, eta onjan ego zuzeko jarraitzu. Eurek barruen ez hauin, ondo pasa momentu horretan, ze jente asko barroku izan horren erabakizien alde. Pero donde manda militar, no manda no militar. Lizarra Garazi aluen niri tokazaztan ejecutibe nazionalan egoti, eta arek erabakizek hartun zirinak, ni betxaten dugu hartun gendunek egokizek zirela. Eta dokumentuek, dokumentu formalak ez bai, dokumentu informalak, Euskal Alkartasuna pasa desantzon esaten zu, hori dana bideratuteko hone puntuek onartu bidie. Eta lotuten badau beran dinamikie, gero hasiko bada berriro danak onartu behar dugu. Hori da dokumentu baten, puntu bat emitzen gendune. Hori ez hauen firme. Ez hauen guzan firme. Eta dakigu, ze bertan oten zanara batzarratan kontata, zelan eakuek amen egon batzartute, peneuek ukamen oten ziren, batzartute. Etxo izatezan dauna eta izatezan, handauz. Bertan ondanak baten baino gizak komentata. Eta eak imintxon hori eta beste puntu eneak orten bata hori, esatile zu. Ia itxitzen zu dinamiki zauzena lutze horretan, bai ostabe hasiko bazara, ez taulakon biderik pausuk emoteko estadoko ordezkarizekaz eta bar,
danon arte, hemen batzingaran, danon arte, erabakiku edo aurrera edo atzera. Hori zauin erantzunik eman. Eta gutak igune informa gaitxusena, hortik aurrera zintut esan, onsana bertan da hori puntue beste alderdizek etxoni mini. Onartuko ja ebaitzie, bai gero, ez. Guk onartuten modu, danok onartu behar dugu, gero, hori beste pausu muti. Hori akordaten nahi, gero, Lizarra Garaziaz badekigu ze pasadan, gero etorzan beste batzar batzuk, Azpeitzin Loiolan egin zauina, hau da, Euskal Elkartasuni etxo ditzu. Da gero, ardurak eskadut esan zuen Euskal Elkartasunari, eta Euskal Elkartasunari erantzuntzun niri ez da zuen ditzu, nire nahi hor batzara, nik erabakerik ez dut, ez parte, nire engana horretaz ez etorri. Hori zan, Loiolako eurek zer dituzte, da hori be, altarzte zuzan. Borrogisto asko urreratu zirela, zue gazlela, da gero peneu esartu zen horretako lan mugi bai. Ibarretxe. Bai, claro. Hau eguan Lizarra Garazin temporal eta ni eguan baina Ibarretxen temporal eguan ja ejecutiban, ezta? Eta, egin izan, Lizarra Garazi bezutu zen kontestu baten kontuneuk ibida, urtiak bete pasatzen joia zen. 25 urte bete zirian Gernikako estatutuna, eta estatutun ondinoko, berreta piku transferentzia guazan falta osatzeko, ekartzeko. Informe bat egin bere momentun informe zubia, lege biltzakide bat eta baita be. Gero batzuk etorri dira, baina ondinoko ordaoz diraute, ez dakizen bat transferentzia ekarri barik. Momentu horretan, aliantzak sindikalape, politika moduan sindikal mundu importanti desati. Aliantzak sindikalape injartuin zirian. Eta ELA eta LAB hasi zirian alkarlanian. Eta aliantza horrek ekarri ban apurtxoa tiratzia Lizarra Garazitik bebai, eta tiratzia bebai beste testu inguru batetik. Eta da, estatutuen bidea bete da. Hein jau beria, baina 25 urte pasata gero, ikusten da, horrek ez da bela asetzen Euskal Herrien, Euskal Herri txarron nahi ja. Ez? Juan Carlos aipatu ditu lehen, Letonia, Lituania, Estonia, hau da, urs jauzanean, bitu zen mandazio berri eratu zirian. Europan daoz, gure besteko biztaldeko herriak, badaoz nazioiat izenak. Orduan, aliantza horrek ekarri ban apurtxu bat, errestu egin, eta diagnostiko bat erakarri abertzale guztiziok, zelan, estatuto bidi pasau emizala. Kataluniako ibilbidi moduan, baina guk aurrera txuen genduen reflexio hori. Ze pasazan, PNV barrun hori reflexio egin zala. Ze, claro, PNV injarbizi bata, hor bizente asko dago, korriente asko dago, eta batzuk ezaben, hori realitatea hor dago. Beraz, orduan, gu gehuazan bebai, gobernuan PNV-az. Da gu izan ginean urte horretan PNV-en akulua, hori bezan behar da. Gu gehuazan sostentzen gobernua, baina bebai zirikatzen PNV ekartzeko posizio, esabertzali hautara, baina bai, lehize berbara bilioz usateko eskarabertzaleku zilaku bakinean, ez dakiz eskarabertzaleku bazila, sprinterrak. Gebe apurtxu bat sprinterra hoi pintxeko PNV geure bidean. Eta egin ezan, hor aliatu batzuk eukien duzan. Adibidez, Ibarretxe, eta gero kontu nik berda, gure gentia gobernuan orduan denporan, Intxaurraga, Akarraga, gero beste momentu batzutan beste konsejera batzuk bebago esan, harina gaiaztegi, baina gero arraskero hau iztueta, eta beste batzuk eta, horrek bazan, Ester bera bebai, Ester Larrañaga, eta orduan, gor gehuazan, PNV-az estrategi bat nun eta pauso batzuk emon berzirian. Ze horre pausuak gaur eguneko antecedentitira. Gaur egun autogobernu helduko gara laster, pentsatzen dut, baina hori bekontu nik da. Gero 2009an akordio historiko bat, akordio estrategiko bat sinatzen da Euskal Elkartasuna eta Ezker Abertzaleen artean, horrek ekarriko duena, 2011an Bilduren sorreria, eta 2012an EH Bildu ez, eta
2015, segun ipintzen badago guzirako Bildu, hor bai, bueno, ez? Euskal Alkartasunan papel garrantzitsu bat eduki eban, Bai, hombre, lehenangoko publikoki azaldu zena da lortu arte. Hori da. Lehenangoko kaleratu zena, akordate nahi hori aurkezpena egin zen, uste dute, Euskaldunan. Lortu arte izeneko... Nestor Basterretxeak egin atretzoa. Eso es. Bera Nestor Epe berbain zau. Bai. Eta gero, akordate nahi Gerniken batuk ginela, da hor pilo bat sindikato adierazi, izena adierazi ez da izedokin zau. Adierazi Euskal Herria. Hori da beste pauso bat publikoki kaleratu zena, eta, hombre, horria ni peni okin jot, ez ikusti, Sabine, berak itzauna, peni benetan okin jot, eta lagun handi esan dut, eta Iñakik lagun handi esan da modukan, bai, horre pausuek balizu izan dauie, akabuen, bildu lela hau, eta gero Euskal Herria bildu, jorratzeko, lantzeko, eta orain tokaten jakune da, indartzie, hor dauz, ni nahu orain Bermioko arekin justilako latigu, batzordie, arekin justi latigu. Batzordie EH hor, 5 lagun gauz eta ezin batun udie dela eta besti dela eta, karo, datorn urtean hautezkun ditauz. Eta Euskal Herria bildutino, hemen herri bakuntzak eto babirola dirue. Eta hori dela eta, lantzen zibi gara, bazkide edo zela bildukide gudagonekin aldau egin, ganera Euskal Alkartasunak eakide eta bildukide esalei bakarrik, eakide esaldi bakarrik bildukide, bai hori ametik eta urtebetera gitzik-gitzike tokako zakun. Eta gero, politika orokorrien, ni postuin nahi benetan estatus politiko barri hori sinatu da modu, sinatuti alde batetik PNV-gaz, eta beste alde batetik, zate batien Podemosek apoieko dauna, hor sozial mailako, justizia sozial mailako arluen, naiz eta bestiek oso virulento dauz horren kontra berbetan, hombre, pepena normala da. Peredukune dakarren modu, neski, kontra dauz da garen ez daui presenta esebe, estatus politiko barrize bideratuteko. Eta PSOE-ku da batikue. Idoia Mendia, arduradun legez, hor dutaten dau, da gero urteten da batutxak deja de amenazarnos, eta hori antzerkize ikusku dugu, eta ian benetan ni posin hau, oinarriz onartu dena, hori garatu inbide, hori desarrollin bide. Eta hor ikusko da, norarte aldan edo norarte algaran batera bideratuteko. Nik esan baimenaz, hemen labur prentsu batengo terderaz fase honetan, porque ikusten do pertsona batzuk, Sí, eso estaba diciendo ahora mismo, que iba a hacer en esta fase un pequeño resumen en herreras un poquito de lo que ha dicho Juan Carlos y añadiendo alguna cosita. Efectivamente, herederos de Lizarra Garasi y del Plan Ibarretxe, que el Plan Ibarretxe tuvo 2 hitos también, acordaros, eso que llamaban los medios Plan Ibarretxe, tuvo 2 hitos diferentes. Uno era el nuevo estatuto, que era un nuevo estatus en realidad, algo parecido a la ponencia de autogobierno que ahora se está debatiendo, es decir, era un nuevo estatus prácticamente, y cuyo fiasco, porque acordaros de que Ibarretxe tuvo la valentía de ir al Congreso de los Diputados y de presentar allí cuál era la propuesta política de estatuto, que si se hubiera aceptado, se hubiera tenido que debatir en la Comisión Constitucional, creo que es del Congreso, y allí se hubiera tenido que dar trámite y lectura a ese documento, y luego abrir el periodo de
presentación de enmiendas, alegaciones y aportaciones de los grupos y tal. Es decir, no se le dio ninguna alternativa. Él accedió a la presentación del plan, pero se le dio un portazo. Claro, hasta entonces las alianzas estratégicas de Eusko Alkartasuna con el Partido Nacionalista Vasco estaban fundamentadas en esto, en la herencia de Lizarra Garazi y de este proyecto. Primero el del nuevo estatuto y el de la consulta después, ¿no? Es decir, si no se accedía al nuevo estatuto, se iba a hacer una consulta habilitante, es decir, una consulta que tenía cierta legitimidad para conocer la opinión de la población de Euskadi, fundamentalmente, ¿no? Bueno, sí, principalmente porque en Nafarroa no podía ser. Claro, ¿y cuál fue la reacción de nuestros socios? Pues la reacción de nuestros socios fue, el Partido Nacionalista Vasco hicimos una pequeña manifestación con unos carteles que se pusieron en Guernica y en otros sitios una especie de cadena y nos quedamos en una mera protesta y ahí se quedó. Y claro, eso fue, para Eusko Alkartasuna fue eso un hito importante que dijo, bueno, pues con estos aliados en este momento no podemos seguir adelante, porque el PNV claramente además había servido esto para que la deriva de Ibarretxe al PNV prácticamente le expulsaran de su partido de Europa, del partido que luego Partido Popular Europeo, al que dieron cabida al PP de Mariano Rajoy y compañía, y claro, prácticamente en Madrid no tenía capacidad de influencia, y luego todos los sectores moderados del PNV pues estaban contra Ibarretxe de uñas, y claro, el PNV si algo tenía miedo es a perder el poder y la presencia en estos estamentos, siempre lo ha tenido, en Europa, y la capacidad de influencia en Madrid, etcétera. Y entonces vimos que ahí no había recorrido. Ibarretxe se retiró, ahora le vemos en sus cuarteles de invierno, y Eusko Alkartasuna inició otra etapa distinta, que fue la de la interlocución y la colaboración, que ya se había trabajado anteriormente por Icharraga y otros, efectivamente, con la izquierda abertzale. Y bueno, ellos estaban en una etapa todavía ilegalizada, dentro ya habían sufrido la escisión de Aralar y las consecuencias de que Aralar fuera cada vez subiendo más para arriba y ellos cada vez más para abajo. En los pueblos se veía que la gente de la izquierda abertzale estaba desorientada y nos decía, algo tenéis que hacer, es decir, los abertzales, en el sentido de que teníamos que colaborar. Y bueno, y ahí es cuando sale el Lortu Arte como acto público que se hace en el Euskalduna, efectivamente, y es la colaboración entre Eusko Alkartasuna y la izquierda abertzalea. Luego, a raíz de eso, se constituye Bildu. Voy a ser ahora sintético. Se constituye Bildu con Eusko Alkartasuna, Alternativa e Independientes, porque todavía estaban ilegalizados. No, Aralar no. Bildu, Eusko Alkartasuna, Eusko Alkartasuna, Bildu éramos Eusko Alkartasuna, Alternativa e Independientes. Aralar apostó porque nos ilegalizaran, y si nos ilegalizaban, ellos se hacían con el jardín o con la huerta, ¿vale? Como no les salió bien, porque conseguimos salvar la ilegalización, gracias a que teníamos, pues bueno, también pues, gabinetes jurídicos importantes y luego, pues muchos, se preparó muy bien la defensa de aquello y conseguimos salvar la legalización de Bildu. Y luego se legalizó Sortu con unos estatutos que mandan narices, los presentaron también en el Euskalduna, allí estuvimos algunos, y allí renegaban de la violencia, pero de la A a la Z, Luego se incorporó al Aralar, no sé si ya en Amaiur o después, eso tengo duda. No... Amaiur sortu zanean, Aralar egin zan, Aralar sartu zan, eta Amaiur. Hori da, Aralar sartu zan, eta aurkeztu ginen Madridera como Amaiur. Eta tara gendun kriston resultau Madriden. 7 diputau. On PNV bitu bostea zer joko daukon, baina ze pasa zan, orduan PP keukala egun da 87 escaño, mayoría absoluta. Izan bazan beste goera baten, 7 tintia atakotzau. Le hemos sacado tinta. Pero como no le hacía falta, porque el PP tenía la mayoría absoluta con 187, lo he visto esta tarde, por eso me acuerdo, porque le he oído a Rajoy y estos contando ahí en el Congreso. Y bueno, se constituye Amaiur, ganamos las elecciones, que también son, no os creáis, porque en política, claro, se dice, hemos ganado las elecciones. Sí, pero es que las anteriores había ganado el Partido Socialista, con Zapatero. Aquí, las generales. Y las siguientes, ¿quién ha ganado? Podemos. Y fíjate dónde estamos ahora, el Partido Socialista de ganar unas elecciones en Euskadi o Podemos de ganar unas elecciones en Euskadi. Que la política da muchas vueltas y que aquí al final o tejes alianzas y complicidades con tus próximos para ser una fuerza potente con capacidad de influencia, o si no, a dos velas. Nire opinioa. Yo voy a ser un poco negativo. Yo a dos velas prefiero estar si
Si los principios me los descojonan, Bueno, hombre. Gure dutela ados belaz esan, nire oinarrizek zapalduten itxitze baino. Gure esan, negoziazioetan dana itzen da, bera, logika. Bai, esaten daue, los principios de tanto discutirlos llegas a traicionarlos. Esaldi betau, gitxuko era bera hori dana. Gure esan, hombre, tampoco vamos a ser tontos. Pero los principios son los principios. Y aquí hay 3 ejes, igual 4. 1, el soberanismo, el independentismo o el Estado vasco, lo que queramos. Conceptualmente, ¿cómo? Pues confederalmente siendo la EAE más Navarra, más Iparralde, además con las velocidades que cada cual quiera llevar o pueda llevar. Vale. Hombre, la paz, la convivencia y la memoria es otro eje. Y la justicia social. Esos principios, esos ejes, digo, para que la defensa general, es que son básicos. Yo prefiero debatir, conveniar temas a favor de las personas cuando dicen que no hay dinero para todo, que las infraestructuras. Dígase AHT, lo que quieras. O sea, esos son conceptos claros. Que si eso empezamos a discutir, lo tenemos jodido. Ez, nik... Ez. Ganera, nik gaurko itzola saldi hau, enfokaten dut abertzaletasunetik. Orduan, gaur ez gauz azpegitura eta berbetan. Nik ulertzen dut, abertzaletasunetik, printzipio horrek, nik ez dago dudaripe. Eusko Alkartasunak adibidez, esan dutena, rekonponidu indira mapa politikoak bere garaian, beste garai batzutan, eta gero arrazkero bai. Baina, zutinozun, ardatz edo ege horrek, printzipioak, independentista izatia, independentizia, Eusko Alkartasuna, sozialdemokrazia eta justizio soziala, eta edurnek behin ezaustana bildu sortu gendunean, bakarrik lortzia itxik bakia, hau da, eta desagertzia, merezio izan dau, hau pausu emotia batzia, ezker abertzaleagaz bildu sortzeko. Niri gauza bat gertatu jat, gaur arratzaldean da, kontan gotzuet, eta hau ez da trikinoela bat politikuk erabiltzen duguna askotan, eta da, ez da, benetan pasaiat. Prepararot goixian, ikutu zuzen gaizak, gehienak, ez? Earen sorrera, hauteskundiak 86-87, Bizkaiko kostaldean elkarlana, Berme Ondarroa lekitxo, Oldartzen ponentzia, independentzien aldeko mozioak, nahiz eta gero zeuko aipatu zen, ilegalizazioak, Aralar, Urte Gogorrak, Ea Ezker Abertzalia, lortu arte, Bildu, Ea, sortu Amaiur, tal, eta eskanean, amaitxoten nien esan dut, zer falta da? Eta bakizu zer faltaten izan dan? Eta. Ez dut aipatu behin, eta klaro, urte batzu pasa dira, baina astuta dakoagu ja, zelan markau da ben gure bizitza, zelan markau da ben Euskal Herrien bizitza, zelan markau da ben, eta zelako zailtasuna izan dan bere ekintza armatua abertzalion alkarlana garatzeko, ze hori oztopo handi bat izan da, ez digun eukidudarik. Etaren presistentzia, eta izan da gehien banatu gaitxuna abertzaliok. Nik hori argi dakoat, beti eukidot argi. Gehien banatu gaitxuna, eta izan da. Batzuk beti eukidot guzelako apostuak argi, bake biditekin bide zela. Eta bide armatu hori, garai baten transizio aurretik, hau da, frankismuan, eukiko bala zentzu bat. Eta, karo, dano bota euskertzi gora, karrero bolo, eta hori, por supuesto. Bai, baina esan dut, baina gero arrazkero, bide desberdinak markaduz. Eta gaur egun, Juan Carloseaz eztabaidatzeko apurtxu bat, printzipizutara jota, nor dago hurbilen beren printzipizutatik? Nik esango neuko Eusko Alkartasuna, el que más cerca está hoy de sus principios, de defender una justicia social y unas políticas socialdemócratas revisadas, si queréis, el que está más cerca de defender la independencia por vías pacíficas exclusivamente políticas y democráticas, o el que está por este camino de la paz, creo que somos nosotros. Es decir, son nosotros los que se han movido más a nuestros postulados que nosotros al de ellos. Sin miedo, no tenemos que tener miedo ni vergüenza de contaminarnos, creo yo. Es una... Lo lanzo para debatir con Juan Carlos. No. Ya, rápido.
Argi dauna da, orain arte, argi itxi dugule, gure bidie, bake bidie esan dela. Argi dauela, guk defendi dugune beti, Euskal Alkartasuna legez nau berbetan, beti izan dela bake bidie. Bake bidetik, demokrazizetik, eta errozoi danak danari entzunde. Ze askotan geu pentsatzen dugu eutakula errozoi eta beste batzu demostrartzen duzku bezetz. Alde bat ere gitzitze indarkerizek. Hori alde batetik. Niak horraten nahi, eta neupe bai bat eman jogiz haue tokadaz berbetan, eta esaten eban amaitxuten dan egunien indar armatuek gaitu zen preso tasune gurie, golpi emongo dugu. Eta ganera, bestiek esaten zandauen bestiek, arerizue, benetako arerizuek, zapaltzaldiek, arek esaten zandauen, desagertuten daniko danaitzik egin aldugu berba. Ikusten dugu ez? Ikusten dugu ez, da ganerak katalana eta gaur egunien gizau euren injarra, naiz eta laren abizajuea Europan ez el cantautor de la Sofía. Baie, ondio kaleratu ez dauen katalanak, Kartzelaratu dauina akusazio bateitzik eta Europatik etoratzoena, hau ez dako zeikusik, eta berak gaur rehi dute moduen atzeratu dauena, ondino katalanak kartzelan dauz, horreitzik akuse dauinak. Estos son unos bárbaros. Los españoles han sido siempre igual que los franceses, que son más chauvinistas todavía. Unos bárbaros. De democracia, estoy hablando de los que están, porque hay españoles, personas fenomenales. Igual que hay vascos que son verdaderos desastres como personas. Y soy yo el primero. Pero el tema es que ellos lo que quieren es subyugarnos, tenernos aplastados. Está claro que nuestra vía y nuestra lucha, gure burru que se anda beti, oye, vale, me pisas, pues me levanto y no tengo más remedio. Son más fuertes. Gracias que de vez en cuando... Y ellos aquí han ganado la guerra y Hitler la perdió. Y Franco no ha sido ningún gilipollas, ha sido inteligente. Inteligente y al que tenía que eliminar, eliminaba. Y hoy estamos sufriendo todavía lo que padres, hijos y sobrinos y nietos han comido de lo que 40, 80 años, 40 dicen de Franco y después de Franco otros 40, etcétera, etcétera. Y el ejemplo que tenemos donde más están sufriendo es en Navarra. Y todavía tienen una fuerza electoral importantísima. Yo iba a terminar precisamente con tres apuestas de futuro y bueno, pues una era Navarra, precisamente. Porque la colaboración entre los abertzales y otras fuerzas progresistas, si algo ha traído, por ejemplo, es el cambio político en Navarra, incipiente, que solo se ha dado en esta legislatura, en el Ayuntamiento de Iruña y en el Gobierno foral. Y que, bueno, pues vamos a ver si somos capaces entre todos de reeditarlo en el futuro, de aquí a un año. Pero si no hubiera sido por la articulación de las fuerzas abertzales, es decir, en el entorno de H. Bildu, la izquierda abertzale y Eusko Alkartasuna, Aralar, es que Navarra tenía su peso, alternativa en Navarra no existe, más la colaboración con el Partido Nacionalista, que era minoritario en Navarra, muy pequeño, pero en el entorno también de Usue Barcos estaba, pues esto, Geroa Bai y, bueno, ¿cómo se llama? Geroa Bai y demás, y luego con la colaboración de Podemos, pues no se hubiera podido dar eso. Luego, la colaboración bien entendida y sin renunciar a los principios, te permite iniciar el cambio en Navarra, en Nafarroa. ¿Será posible mantenerlo? No lo sé. Creo que lo están haciendo muy bien. Lo han hecho con mucho tino. Si hay un valor político en Euskal Herria ahora mismo, yo creo que incuestionable, es Asirón. Joseba Asirón. Usue Barcos ya tenía un perfil porque era una mujer muy conocida y aparte una profesional del periodismo y demás, pues ha sido una buena parlamentaria en Madrid y tal, pero Asirón ha sido un buen alcalde que ha sabido gestionar. Pues, bueno, pues
todo el ímpetu que podemos tener las fuerzas del cambio y hacer un cambio tranquilo, escalonado, bueno, y amable si se quiere. Incluso sus declaraciones suelen ser sensatas y de momento no cometen muchos errores. Y yo creo que el cambio político en Nafarroa es uno de los valores que hay que destacar de la colaboración entre los abertzales. Otro segundo sería bueno, lo que está sucediendo en el Parlamento Vasco. Y bueno, pues las últimas elecciones, yo creo que Euskal Herria Bildu presentó una oferta atractiva, con una renovación de caras, unas mujeres de bandera, no digo por guapas, sino porque además profesionales, inteligentes, unos equipos que también tenemos aquí a una parlamentaria que es Lire Pinedo, nuestra parlamentaria por Vizcaya, unos equipos de gente brava, que hay Leire se debate en todos los plenos con las cuestiones económicas, y bueno, hemos demostrado que con 18 parlamentarios y segunda fuerza como somos en el Parlamento Vasco, pues no es que seamos ya alternativa al nacionalismo, pero bueno, pero al nacionalismo del PNV, quiero decir. Sí, pero bueno, pero ahí estamos, presentando propuestas y además en este tema del autogobierno, pues le hemos cogido de brasete, le quicho esaten dugu moura, de brasete hartu dugu, eta geu ez daroiau, y le llevamos por la senda correcta. Desbrasitan. Y dentro del PNV hay tensiones con este tema. Hay gente que no quiere ir tan lejos. Y Ortúzar, pues bueno, ahí está manteniendo un poco el tipo y diciéndoles a los socialistas, cuidado, que no me podéis chantajear diciéndome que rompa con EH Bildu, porque vosotros en Madrid estáis gobernando conmigo. Y hace bien, porque también tiene que poner en valor la fuerza que tiene. Y bueno, pues para mí es una expectativa y una incógnita lo que puede salir de ahí. Puede salir un nuevo proyecto de estatuto o de estatus como el que en su día soñó Ibarretxe y nosotros trabajamos tanto como partido y apostamos tanto. Puede salir, ez dakigu, esaterako da. Baina momentuz, hito garrantzitsua. Beraz, Nafarroa, estatuto edo autogobernu ponentzia. Eta gero beste movimentu bat, ez du nahaztu bihar. Da, Lizarra Garazitari Jusirian, baina ordutik be sortu da humus bat, sortu da lanbide bat, eta hor dagoz, lehenengo independentistak, eta gero gure esku dago. Eta hor dira realidade sozialak, mobitzen dauzenak, y bueno, danok ala espetatiba ikusten Katalunian ze pasadan, porque claro, Katalunian be gogorrak ikusi deuz, ezta? Orduan, bueno, ikasin bidera handik gauza batzu zelan ezein, bakiu espainolak beti izango izena espainolak, eta horretan danak engo dira bat, indar espainolak. Beraz, ze estrategi jokatu bideon herri modura ez dakigu, baina herritxik urten bidabena bebai auspua alderdi politiku hori garra emoteko, hori aurrera botatzeko be, hori nik argi dakoat. Alderdi politikuok izan behar gara, bueno, kudeatzeko gizartien tendentziak eta hori be, baina guk ezin dugu pentsagarinik Euskal Herrien edo herritxarren gidari bakarrak ez. Herritxik sortu behar dira injarrak eta sortuko dira, eta horre bai. Eta egune baten, ekarriko da horrek, herritxak esatia, abertzale guztiz hori, baten biozue, eta estatus bat defendiu bizue. Eta nik horren amesa daukat, eta pentsatzen dut hori, bide horretan, egon barko harila, ezker abertzale izan dana, eta gu, eta beste batzuk egon EH Bildu barruan gauzenak, eta hor barruan egongo da Euskal Alderdi Jeltzalea edo PNV, eta egongo dira Euskal Sindikatuak, eta bar. Eta nik horren ametsa dagoet, eta pentsatzen dut, nik horrean zamaituko nukuen nire interbentzioa gaurkoz. Eta Juan Carlos exarratu dira. Puntualizazio baino ez. Bata, zorionez, gaur egunien, iparraldien, orain dela gitxer arte, estan egon, gaur, hiru herrialdiek esaten dugun bertandakoienak, ez da ize gorpuz moduen sortu die, eta mankomunidade legez sortu die, eta mankomunidade legez dauz lanien inoiz estin egon. Hori da, pauso interesgarri bet, herri baten frantzin txaubinismu dana, eta behitu zer pasadan zehazkako azterketak jondizenakara, eta frantzez. Eta korsue baitzi dakoela frantzez ez korso, eta bar. Orduen, hori alde batetik. Beste alde batetik, esan dauna, Navarran, baia, guri aldaketu hori badu gitxike, amen, ia hiru herrialdietan Euskal Herria Bildu girebazten badau, horretara esan behar dugu. Beste duzu bat da, ameti pentsati ez du lire basko. Gugu ez, presentaten bagara irebaztire. Eta enkuestak hor dauz, eurek ataraten dauinak hor dauz, bai beste enkuesta batzupe badauz.
Eta hain ziur Gipuzkoan etxo imoten, Hain ziur Gipuzkoan etxo imoten. Nago zaten, aldundize eta Donostiko alkatetza bez. Hain ziur etxo imoten. Beste gauze bata. Hombre, mundekarra, kentzimbu ondo, hobeto. Unai rebenteria. Ez duten ezakin da, zer natuk izena eskualdi enpresi dauna, bakizu eurek izan dut enpresa hori peneueku da, jode. Eskualdi, bustu iraldeko hori, enpresa bat hau eskualdien, Urremendi. Bai, Urremendi legunin bakizu zesan ozten baten, enpresa baten biharri da zundela beraz ondalako ikastolan berbion, berbein bido zuatzu. Bardin segiten zuie, hau baino ez dako zuie. Arek, zantxo, karo, eske Urremendi be, une rementeria hortitatorri izena Urremendina. Bakizu duk esan duzten, kontzi Nikolas Ezemiek. Nos pasani aspertu,